Jetia. Jetia edo lurretako gizon izugarria Tibetetan Nepaleko mitologiako izaki bat da. Txemin handitzat hartzen da, oin oso handiak omen ditu. Jetiak 2 metroko altuera omen du eta gorila baten itxura. Jetia gorputza ilezbeteta du, aurpegia ezik. Tibetar batzuek adierazi dute jetiak eraso egin diela eta Himalaiara joan diren alpinista batzuek diote ikusi dutela. Adibidez Inurrategi anaia. Everesteko mendilepoan aurkitzen den templo budista batean, esaten denez, jetiaren adatsa daukatela. Nesantzirako monstrua. Nesantzirako monstruan esaintziran bizi omen den kontrairazko izaki bat da. Zientzialari eta dituen artean, adostasun zabala dago. Monstru horren izatearen frogak ez dute funtziorik bere existentzia frogatzeko. Existituko dira Edo mito bat izango dira.